Kaixo guztioi eta ongi etorri bideo berri honetara. Ni Julen naiz eta gaurkoan Sims Lau Rumbo a la Famari buruzko review bat egingo dizuet. Orain arte hau da Sims Lauko DLC-rik berriena eta hain zuzen ere azaroaren 16an argitaratu zen. Edo behintzat hemen Europan. Amerikan egun bat edo bilenago argitaratzen delako normalean. Eta DLC honen helburu nagusia da batez ere famatua egitea. Izena kontuan hartuta ez dizut spoiler oso handirik egin, baina beno. DLC guztiek bezala, hainbat gauza berri ekartzen dizkigu honek. Alde batetik simak sortzeko objektu berria, ilea, arropa eta horrelakoak, eta objektu berri asko. Mundu berri batez aparte. Eta azkenik, lanbide berri bat ekartzen du. Baina beno, sakonago erakutsiko dizuet horren jokua. Gizonezkoentzako 4 ile berri dauzkagu. Haien errekolore guztietan. Beti gertatzen den bezala, edo beti gertatzen den bezala Simseko jokuetan, gizonezkoek emakumezkoentzako baino arropa gutxiago dauzkate. Neskek dauzkate 8 ile, haietako 2 beste biren errekoloreak badira ere. Egia esan, niri asko gustatzen zaizkit DLC honek dauzkan gauza ia guztiak. Ez ditut oso gustoko oponentako testurak, niri gehiago gustatzen zaizkidalako testura realistak eta horrelakoak, baina beno, ez daude bateriak aitzki. Ikusi aldu zuen bezala, ile motz hau, 2 estilotan daukagu. Horrelako tipo koloretxo batzuekin ilean eta kolore horiek gabe. Eta azkenengo flekillo eta koletarekin, gauza bera gertatzen da. Hainbat osagarri ditugu emakumezko zein gizonezkoentzat, horietariko asko berdinak bientzat. Hemen ikus ditzakegu hainbat kapela eta hainbat txapela, besterik gabe, beraientzako berdin-berdinak direnak. Bisexualentzako arropa kopurua nahiko berdindua dago. Egia da soinikoak gehiago daudela emakumeentzat gizonezkoentzat baino, baina beno. Eta hemen beste hainbat osagarri dauzkagu ere, gizonezko zein emakumezkoentzako. Gizon eta emakumeen arteko bereizketaren ez etengabe egiten, baina duela urte batzuk atera zen aktualizazio bati esker edozein ropa jarri desaiokegu nahi dugun simari. Hau da, nik nahi badut, gizonezkoari soineko bat jarri desaioket eta emakume bateri jokoak gizonezkotzat hartzen duen edozein arropa. Beno, ikus dezakezuen bezala arropa asko dago, eta gehien bereizten diren estiloak dira batez ere 3, nire ustez. Kalera joteko estiloa, dirudunen estiloa eta lan munduan ibiltzekoa. Kasu honetan, aktore edo aktoresa izatekoa. Eta hemen ikusitzakezue dauden arropa guztiak eta haien errekoloreak. Hain zuzen ere emakumezkoentzat 35 arropa dauzkagu eta gizonezkoentzat 33. Beraz, ez dago hain ez berrinduta haiek bientzako arropa kopurua. Eta hori eskertzekoa da Simsen jokuan beti gertatu izan ohi delako neskentzako, mutientzako baino gauza gehiago egotea. Erosi eta eraikitzeko menuak jokoaren estetika bera jarraitzen du. Alde batetik badauzkagu oso garestiak ez diren lehioak, objektuak eta horrelakoak, eta beste alde batetik badauzkagu askoz ere garestiagoak direnak, luxuzko etxeak egiteko modukoak eta horrelakoak. Ikus ditzakegu ere barra biek dauzkaten ateak, diskoteka jakin batzuetan jartzeko,
eta banku bateko atea ere ikus dezakegu, dirua gordetzeko lekuarena. Hainbat pareta mota berri ere dauzkagu, modernoak beste batzuk garestiagoak eta beste batzuk ja pizkatxo bat arruntagoak, lehioekin gertatzen den modu berean, eta 7 motako zoru berriak ditugu. Azkenik erekitzeko menuan badauzkagu 4 esi mota berri, 2 aterekin. Horietako bat, nahiko kuriosoa gainera, estudioetan eta abarretan erabiltzeko zinta bat. Eta 3. alde batetik, altzariak dauzkagu, lehen bezala 3 estilo. Modernoa, garestia eta estudioan erabiltzekoak. Eta egin artean dauzkagun estilo nagusiak edo oin artean dauden gai nagusiak dira umeentzako telesaietakoak, zientzia fikziozko pelikulak, bakeroen pelikulak, piratenak, eta badago ere hiri baten objektu multzoa. Badaude etxeen fatxadak dekoratu moduan, eta beste hainbat dekoratu daude ere horrela suntsituta edo daudenak. Eta noski, estudioetan jartzeko hainbat kamera, ordenagailu eta foku dauzkagu gure filmak egiteko estudioari edo lekuari ambientazio egokia emateko. Del Sol Valley da DLC honek dakarren mundu berria, eta hemen ikus dezakegun bezala ez da mundu oso handia. Itxuraz oso polita da eta oso zabala dirudi, baina 3 auzo txiki baino ez ditugu. Claro, herri hau edo hiri hau da tipo oso estamentala. Alde batean badaukagu alderik txiroena, suposatzen da hori dela jokoa hasteko lekua, baina hor utzik dagoen lur zatiak ja 10.000 simuloi kostatzen ditu, así que ez dakit zein motako simak etorriko diren ona utzik dagoen lur zail batera. Beste alde batetik dago negozioen edo artistentzako lekua, gutxi gora bera, hori leku turistikoena, eta azkenik hiriaren goiko aldean dago leku honetako la creme de la creme izango litzatekeena. 3 lursail daude, 3 etxe oso handi eta garestiekin, beraz oso argia da joko honetan dagoen bizi kalitatearen ezberdintasuna. Iritsi gara ja gameplayaren momentura. Uste dut Simsen joku guztietan hau dela lehenengo aldia jartzen dutena aktore edo aktoresa izateko lanbidea, gure Simen aktore edo aktoresa lanera joateko aukera ematen diguten lehenengo aldia da behintzat. Gogoan dut Los Sims 3 Salto a la Faman bageneukala ere lan honetan ditzeko aukera, ez dakit Salto a la Faman edo Al caer la noche zen. Uste dut Salto a la Faman zela. Ez, Al caer la noche. Ez genukan lan horretara joateko aukerarik. Eta ikusi dudanaren arabera nahiko ezberdina zen eta uste dut joku honetan lanbide hau garatuago dagoela. Lehenik eta behin gure Simarekin joan behar gara, mugikorrera edo zein ordenagailura, lan baten bila. Eta hor, aktore edo aktoresa izateko lana aukeratu. Lana aukeratu bezain laster, agertuko zaigu karteltxo bat esaten diguna agentzia batean apuntatzeko. Eta dauzkagu aukeratzeko 2 agentzia. Orduan agentzia hori aukeratu ondoren, lanetako panelean agertzen da agentzia horrek eskaintzen diguna. Menu hau barrazutiaren beko aldean eskuman agertzen da. Edo bestela jota botoiari ematen dioztue eta hor dago. Beraz, hor, kastinak edo egiteko aukera dago eta bat aukeratzen dugunean, gure Sima arian behar da, proba egitera. Orduan horretarako prestakuntza bat hartu behar du. Igual ez dakit musika gaitasunak igo edo segun zer eskatzen den egin nahi den iragarkirako edo egin behar den lanerako. Klaro, orduan, lanbide honetan hasi beharko gara lan sinpleagoetatik, publizitatea eginez eta iragarkietan antzestuz, eta gutxinaka filmetan edo pelikuletan egin dute lan gure Simek. Beraz, froga horretara joaten da gure Sima, guk momentuz froga hori ezin dugu ikusi, eta hartzen bagaituzte ondo, eta ez bagaituzte hartzen, gaizki berriro egin beharko dugulako froga. Orduan, behin hartuta, lan gehiago egiteko aukerak izango ditugu. Eta berriro ere, gure Simen gaitasunak hobetu beharko ditugu, lan gehiagotan kontratatuak izateko, eta, betikoa. Behin kontratua lortuta, iristen gara estudiora. Estudioa asko gustatu egin zait, badelako, leku oso handia eta dekorazioz beteta dago. Batean badago lehen erakutsi dizuedan kalea, kroma pareta bat ere badago, kamera batzuk badaude, eta hori dekorazio moduan dago hor. Eta hor bertan, lan barruan indarko ditugu hainbat gauza. Ilea eta makillajea prestatu, arropa prestatu ere bai, esan beharrekoa prestatu, zuzendariarekin ditzegin, eta hori ikusiko ditugu, beste Simasko kamerekin, eta bakoitzak bere lan egiten, eta oso interesgarria da lanbide hau. Ikusi dudanaren gatik, asko gustatu egin zait lan hau, uste dut nahiko ondo dagoela, denbora gehiago eman beharko nuke oraindik hau begiratzen lanbidea ondo garatuta dagoen edo ikusi ahal izateko, baina behintzat horrela hasiera batean nahiko ondo dago. Eta ez dut esan, baina lanean zenbat eta gehiago aritu, orduan eta famatuagoak egingo gara azkenean,
lanbide hau akeratzen badugu. Eta hau izan da guztia. Zer, gustatu zaizue? Baietz espero dut. Ez ditut DLF-ko gauzak guztiak erakutsi, azkenean uste dut hobe dela oinarrizko gauzak erakustea eta gero ja norberak bideojokoa esploratzea eta gutxinaka gauzak deskubrituz joatea, ez? Baina beno, badaude erakutsi zituan objektu oso interesgarriak eta oso divertigarriak. Nire ustez DLF hau nahiko ondo eginda dago. Baduka faiotxoren bat eta, argi eta garbi dago mundua ez dela inoiz nire Sims lauko mundurik gustukoena izango. Oso mundu txikia da, eta polita izan arren, eske oso txikia da, eta ez dago ia inor hor munduan bizitzen. Osea, badaude, ez dakit. 3, 4, 5, 6. Badaude 6 etxe bizitzai hartzeko lekuak. 6 baino ez. Nahi badugu, kenditzakegu beste osoan dauden polikiroldegia, museoa eta horiek, baina ez da plana. Hala ere orokorrean nahiko ondo dago, bai simak sortzeko menuan, bai etxeak eraikitzeko eta apaintzekoan objektu nahikotxo dago, beraz munduaz aparte ez daukat kexa gehiagorik. Asko gustatuko litzaidake jokoari buruzko galderarik baduzu edo zerbait ez bazaizue argi geratu iruzkinetan galdetzea. Por cierto, ahaztu dut esatea, badagoela youtuberra izateko ordenagailu bat, beraz jolastu ahalko dut ni izango banintz bezala. Besterik gabe, bideoa asko gustatu izana espero dut. Eskerrik asko bideo ikusi izanagatik, eman like gustatu bazaizue eta ez ahaztu kanalera suskribatzen. Agur eta hurrengo bideora arte.